Lan erreformaren dekretua Espainiako Kongresuan negoziagarria ote den zalantzak usatu ditu honezkero PSOEk. Idatziaz du negoziatuko Pedro Sánchezen gobernuak, COE patronalak akordio hori zenpetzeak balio handiagoa duelako Sánchezentzat, Moncloara eraman zuten bazkideekiko aliantzak. Baino, horrek erreforma baliozkotzeko eskuineko bidean aurrera egitera eraman du, eta gobernuak bermaturik ikusten du ganberaren oniritzia. Biharko bozketaren emaitza jakiteko kristalezko bola bat beharko litzateke, baina Sánchezen gobernuak aurre ikusitako zenbaketan baiezko nahikoak ageri dira. Besteak beste, PSOE bera, Unidas Podemos, Ciudadanos, PDeCAT, Más País, UPN eta Compromís ezezkoak 173 lirateke bozketa horrela egingo balitz, baiezkoak baino gutxiago. Baina ariketa horretan UPNren baietza berretsi behar da, eta PDeCATena ere bai, alderdi asko sartzen dira ariketan, eta horietako asko kalda dezakete bozketaren norabidea. Arratsaldeon guztioi, PSOEk egin du bere autua eta Pedro Sánchezek berak esan du, ez duela uste legegintzaldiaren egonkortasuna ez baian jarriko duenik bere ohiko bazkideek dekretuaren aurka bozkatzeak. Gurean gaur magazinean, Garbiñe Aranburulab sindikatuko idazkari nagusia izan dugu gonbidatu nagusi gisa, eta halaxe baloratu du Sánchezen jarrera. Lan erreforma hau kaltegarria da langileentzat eta garaipen bada patronalarentzat. Langileentzat kaltegarria dela esaten dugunean, prekarizazioa betikotzen duelako, zuen araberako lanari ez diolako bueltarik ematen eta emakumeon diskriminazioa betikotzen duelako, edota azken batean eskubide berreskuraketarik ez dagoelako esaten dugu kaltegarria dela, ez? Eta egia esan, PSOE Podemos gobernuaren jarrera benetan da salagarria. Ze guzti honetan, larriena da lan erreforma bat kaltegarria dena langileentzako, bere burua ezkerrekotzat eta bere burua aurrerakoitzat jortzen duen gobernu baten babesarekin aurrera ateratzea eta gobernu horren abal hori izatea, ez? Eneko Andueza, PSeko idazkari nagusiak legegintzaldi honetan legebiltzarretik igaroko diren legeak negoziatzeko eta babesteko gonbita egin dio Ezker Anitza Iuri. Bilkura egin zuten alderdiek atzo eta lan erreformaren inguruan aritzeko tartea ere hartu zuten. Anduezak nazionalistei eskatu die ez ditzatela euskal langileak abandonatu. Nazionalistei eskatzen diet euskal langileei babesa emotera. Eskatzen diet Euskadiko langileriakin bat egitera. Ezin da kalitatezko enplegua eskatu eta gero Mariano Rajoyren erreformarekin gelditu. Lan erreforma babestea euskal langilei eta euskal ekonomiari laguntzea da. Zer nahi dute? PPrekin eta Voxekin gelditzea, ala gobernu progresista honekin aurrera egitea. Ordea, gaiaren bueltako azken adierazpenei iso, Mertxe Aizpuru Euskal Herria Bilduko diputatuak adierazi du, azkenera arte eutxiko diotelan lan erreformaren negoziazioari gobernuak eta inbestidurako bazkideek. Ez, azken egunotan gauzak bere horretan jarraitzen dute, hitz egin dugu ministeritzarekin, baina gauzak ez dira mugitzen eta gobernuari dagokio mugitzea. Beraz, lan erreforma hau benetan langileen aldekoa izatea nahi balin bada aldaketak egon behar dira. Eta momentu honetan, badirudi ez dagoela. Aldiz, Roberto Uriarte Unidas Podemoseko diputatuak gobernu barruan berak erreforman aldaketak egiteko duen borondatea azaldu du. Esanez, lan erreforma adostua bada, zailagoa izango dela aldatzen gobernu berri bat eratzen bada 2 urte barru. Lan erreforma dela gauza importante bat, gauza sakon bat, oraindik 2 urte geratzen direla legegintzaldian beste aldaketa batzuk egiteko, baina momentu honetan talderik edo nolabait esango genuke multzorik gogorrena, sendoena, importantena eta adosteko, eragile sozialekin adosteko kapaz izan garen multzoa aurrera ateratzea eta egongo dela denbora 2 urtetan beste aurrerapen batzuk emateko. Baina momentu honetan badaude aurreraketa batzuk nolabait lortzeko posibilitatea eta lortzeko posibilitate adostua eta adostua izateak suposatzen du urte bete barru, 2 urte barru gobernu aldaketa bat baldin badago zailagoa izango dela aldatzen
Bada eguneko argazki horrela heldu da beste gai batzuei erreparatzeko unean, Eibarrera goaz bertan baita Udane Arbeo lankidea. Igandean, 2 urte beteko dira Zaldibarko hondamendia gertatu zenetik. Urte muga honetan, ermuan batzeko deia egin dute, ez da Udane? Hori da igande honetan otsailaren 6an Zaldibar argitu plataformak deituta, ermuan bilduko dira Zaldibarko hondamendiak gertatu eta 2 urtera. Bertan, ekitaldi xumea egingo dute eta eguerdiko 12etan ermuako plazatik abiatuta manifestazioa egingo dute. Helburutza dituzte Alberto eta Joakin gogoratzea, gertatutakoa ahazturan ez erortzea eta egia eta justiziarako bidean erantzukizunak eskatzen jarraitzea. Deia egin herritar guztiei eguerdiko 12etan igandean Ermuko plazan batzeko eta hortik Eitzagara abiatzen. Guretzat atzera begirako eta liberean aurrera begirako data bat. Eitzagaran batuko gara, Eitza izan zelako hondamendi honen epizentroa. Urte askotan, hamarkadetan, azpiegitura handigatik asko zigortutako auzo bat. Eta Joakin Beltran eta Alberto Sololuze Eitzan hil ziren. Joakin Beltran han segitzen du betirako, eta hori gutxiez eta Eitzako biztanleek jasan dute lehenengo unetik kalterik handiena, haien lurrak, urak eta airea. Bestalde ingurumenarekin lotuta ere, Jaurlaritzaren eskutik ura agentziak 101 milioi euro inbertituko ditu uholde arrisku eremuetan bizi den biztanleria murrizteko. Zer gehiago dakigu Udane? Azken hilabeteotan Euskal Herriko ibai asko gainezka egin dute euriteen eraginez eta hainbat bide izan dira urak hartuak. Uholde korapilo asko sortu dituzte eta horiek herriak kaltetu dituzte, hainbat herri kaltetu dituzte. Kontuan hartzeko da gainera, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan gaur-gaurkoz 250.000 pertsona bizi direla uholdeak izateko arriskua duten eremuetan. Datozen 6 urtei begira 2027 arte. Uraren Euskal Agentziak 101 milioi euro inbertituko ditu uholdeak izateko arriskua duten eremuetan bizi diren biztanleak 140 murriztu asmoz. Eta uholde horien ondoriozko kalte ekonomiko potentzialak 138 murriztea dute helburu. Orotara 40 proiektu jarriko dituzte abian. Bizkaian 48,5 milioi inbertituko dira Basaurin, Abadiñon, Busturian, Mungian, Erandion eta Enkarterriko hainbat udalerrietan. Gipuzkoan berriz 33 milioi inbertituko dira besteak beste Beasainen, Ordizian, Tolosan, Azpeitian, Soraluzen eta Irunen. Eta Araban berriz 19,4 milioiak Gasteizen eta Laudion egingo diren lanetan inbertituko dituzte. 100 milioi euroak Euskadiko Erkidego Autonomoko mapak hor jartzen baldin baditugu, obra asko direla ibai askotan, eta guzti honekin lortuko genula hori resilientzia hori hobetzea eta gure ibaiak nolabait babestea eta hor inguruan bizi diren pertsonak eta aktibitate ekonomikoa baita ere babestea. Gainera, Oñatin izan zara egunotan ere Udane bertan, Natur eskolak ateak ireki ditu ostera, ezta? Hala da bai, fase berri bat hasi du Oñatiko Natur eskolak azkeneko 3 urteetan eraikina birgaitzen aritu ondoren. Horretarako Natur eskolaren izaerarekin badatozen bioeraikuntzako teknikak erabili dituzte, horiek ere pedagogikoak direlarik. Eta Natur eskolan bertan ingurumena eta honen arazoak ezagutzeko eta lantzeko aukera ezin hobea eskaintzen dute. Oñatiko natura eta giza jarduera ezagutzeko aukera ezin hobea da Aizkorriaratz Parke Naturalaren ondoan kokatzen den Natur eskola. Udalak ingurumen hezkuntza balioesten du eta eskolaren eraikina 3 urtez birgaitzen aritu ondoren guztiz eraberrituta abian da berriro ere. Gai desberdin askoren inguruan, jendie mendi irteerak, erreka ingurutan irteerak bai, bertan tailerrak montatzen dira, ogi egiten erakusteko, papera egiten erakusteko, hegazti behaketak,
oinaten ditugun ekosistema desberdin guzti hauek aztertzen dira, esan zer eskaini asko daukagu. Bioeraikuntza irizpideetan oinarrituta birgaitu da, ingurumen hezkuntzan eredu izateko asmoz, horiek ere pedagogikoak direlarik. Teknika desberdin hauek eta horretaz gain, bai erabili den materialak, bai pinturak edo auditeria eta bar, haugea material ingurumenak inalik eta errespetu gehien dukien materialak erabiltzen. Natureskolaren fase berri honetan urtean zehar herriko talde eta elkarteekin elkarlanean antolatzen dituzten ekintzetan parte hartzera animatzen dituzte herritarrak. Gipuzko aldekoak ala eskerrik asko udane orain gaiz aldatuko dugun. Izan ere urtarrila urteko hilabeterik txarrena izan ohi da lan merkatuarentzat eta 2022koa ez da salbuespen bat izan. Espainiako enplegu zerbitzu publikoaren arabera, 158.761 lagun daude erregistratuta langabe gisa Lanbideren eta Nafar sarearen bulegoetan. Iazko urtarrian baino 1.890 gehiago. Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak prentsaurrekoa egin du, datuak helarazteko, beraz entzun dezagun. Beraz, egoera hori zuzenean lotuta dago aldi baterako kontratuekin. Horiek baitira ostegun honetan diputatuen kongresuan bozkatuko den lan akordioarekin mugatu nahi direnak. Hori da aurrean dugun erronka handienetako bat. Datutzar hori gorabehera, krisi honetan enplegua berreskuratzen joera beretsi delako. Gaur egun pandemia piztu aurretik baino pertsona gutxiago daude langabezian, eta daudela urtebete baino gutxiago. Baina lan esparru bat behar dugu. Aldi baterako kontratuak eta kontratu prekarioak murriztuko dituena eta kaleratzea azken aukeratzat hartuko duena. Izan ere egu berrietan, merkataritzan eta ostalaritzan egiten diren kontratazioen amaiarekin lotuta dago urtarrileko beherakada eta haren eragina askoz gehiago atzematen da gizarte segurantzako afiliazioan zehazki aurreko hilean, abenduan baino 8.916 lagun gutxiago kotizatu dute, batez beste gizarte segurantzan eta ostalaritza aipatu dugula. Nafarroan gobernuak emeki hiltzen dituela salatu dute ostalariek. Kanpaina bat hasi duten emeki hiltzen haren kantarekin abestia aukeratu du Nafarroko ostalari txikien elkarteak koronavirusaren izurriaren kontrako neurriek sektorean izan duten eragina salatzeko. Era berean, izurriak sektorean izan duen eragin horixe aztertze aldera, Txema Karbajo, ostalari eta Bizkaiko tabernariak plataformako kidea izan da gakoak saioan. Nik uste dut urte bi hauetan bakarrik tabernarientzat izan dire kalteak, ez? Ze ikusi dugu garraio publikan ez dira neurriek hartu, metroan bez, futbolean, saskibaloian, kirole jente asko mugitzen duen kirol guztietan ez dira neurriak hartu. Bakarrik gure kontra, eta ez dakit horren atzean zeo zer gehiago dagoen, espero dugu ezetz, baina ez da normala, ze azkenean izan gara zigortuenak, baina ez bakarrik estatu osoan zehar guk izan gara zigortuenak eta hemen datuak txarrenak izan dira. Osea, argite garbi geratu inda 2 urte pasatak egindako guztia ez du esatarako balio. Ze gainera ematen dugu berrio gauzela txarto, orduan gertatzen dena da haiek ez dauketela gugaz adibidez ez dutela inoiz hitz egin. Y todo esto ha sucedido de manera especial en nuestro sector, el máximo afectado por las restricciones. La canción Killing Me Softly, matándome suavemente. Una canción que el sector quiere convertir en canción protesta y dedicarla con todo el cariño de la hostelería al gobierno de Navarra.
Badizurria izpide hartu dugula datorren asterako jarduera kirurgiko guztiari berrekiteko asmoa agertu du Santos Indurain Nafarroako gobernuko osasun kontseilariak izan ere atzo egindako agerraldi batean adierazi zuen nolabaiteko baikortasuna ikusten duela pandemiaren bilakaerari begira. Hala eta guztiz ere zuhurtziaz jokatzea ezinbestekotzat jo du eta Nafarroan neurri murriztailak 14 egunez luzatu izana egokia izan da haren ustez. Segurtatu duen kutsatzeek eta ospitaletako datuek beranzko joera erakusten badut ere, ikasitakoa gogoan izan da tentuz eta zuhurtziaz jokatzen segitu behar da. Ordea, koronavirusari aurre egiteko neurri murriztaile gehienak bertan bera utziko dituzte Ipar Euskal Herrian otsailean zehar, esaterako, gaurtik aurrera gutxienez 3 egun astean telelana egitea ez da derrigorrezkoa izango, ez da kalean maskara janztea ere. Hala ere, kalean musukoa janztea eskatu du, pertsonen artean bat kakotx 5 metroko tartea errespetatu ezin denean, horrez gain, ez da edukiera mugarik izango ikuskizun eta kirol ekitaldietan. Orain arte 2000 lagun elkar zitezkeen gehienez areto itxietan eta 5.000 ostera estadioetan. Itxura guztien arabera, otsailaren 16tik aurrera, murrizketa gehiago arindu ahalko direla esan du Emmanuel Macron, Frantziako presidenteak, baina beti ere pandemiaren bilakaera kontuan hartuta barkatu. Hain zuzen ere musukoaren derrigortasuna izango dute gaur eztabaidagai arratsaldeko lurralde arteko bileran diputatuen kongresuak oniritzia eman zion polemika zinguratuta. Musukoa kanpo aldean erabiltzeko derrigortasuna ez hartzen zuen lege dekretuari eta 24 ordu eta gero gaia berriro mahai gainean izango du osasun publikoko batzordeak arratsalde honetan beraz erabakien zain beste kontu bat jakina da Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak ez duela baimendu ziurtagiria luzatzea, bada Jaurlaritzak ez du bat egin erabakiarekin, baina ez du helegiterik aurkeztuko. Eusko Jaurlaritzak 3 egun ditu ebazpenaren aurkako kasazio helegitea aurkezteko, baina atzo arratsaldean adierazi zuen ez duela alegaziorik aurkeztuko. Atzo gobernu bileraren prentsaurrekoan izan zuten epaiaren berri Gotzone Sagardui osasun sailburuak eta Bingen Zupiria bozeramaileak WhatsApp bidez. Eta jakinarazi zuten ebazpena sakon aztertu arte ez dutela baloraziorik egingo. Arratsaldeko azken orduan komunikatu baten bidez eman zuen erabakiaren berri Jaurlaritzak. Ez du helegiterik jarriko, ez baititu COVID-19aren aurkako neurrien gaineko erabakiak etengabe judizializatu nahi. Atzo Arabako aleak aurreratu zuena baieztatu egin du gaur Laudioko udalak alegia helegitea jarri diola, Gasteizko epaile batek udal horretako langile baten auzian emandako epaiari. 2020an kaleratu zuten bitarteko funtzionario hori, zegokion hizkuntza eskakizuna ez egiaztatzagatik, baina epaiak ebatzi zuen udalak diskriminatu egin zuela langilea, kontuan ez hartzagatik euskararen zailtasun maila. Euskara munduko hizkuntzarik zaienen zerrendan 5. dela zioen epaiak besteak beste. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak eman ditu auziaren inguruko adierazpenak. Epaileak langilea berriro onartzeko emandako argudioen inguruan galdetuta, Zupiriak esan du, sartu beharrez duen putzu batean sartu dela eta Laudioko udalari dagokiola egindako aztertzea. Eta hor finkatuta daude prozedura batzuk eta Laudioko udalak indarrean dagoen araudiaren arabera hartu ditu neurri batzuk bere funtzionamentuaren parte bat euskalduntzeko eta horren arabera finkatu ditu ze lanpostutan behar den euskera eta zeintzuetan ez eta zen mailatan Laudiok bizi duen egoera soziolinguistikoaren arabera. Laudioko udalak hartu ditu erabaki horiek eta berari dagokio dagoen araudiaren barruan egindako aztertzea eta hartu behar dituen erabakiak hartzea. Beste kontu bada, Gasteizko auzitegiko epaileak gai hau aztertzerakoan erabili dituen zenbait komentario edo gogoeta euskararen zailtasunari buruzkoak. Uste dut ez dagoela hori oinarritzen duen eta sostengatzen duen inongo azterketa linguistikorik nik behintzat ez dut ezagutzen. Eta iruditzen zait sartu beharretzuen putzu batean sartu dela Gasteizko epailea.
Gaiz aldatuta, Eliza Katolikoaren barruan adingabei egindako sexu abusuak ofizialki ikertzeko eskatu duten ahotsak ozendu egin dira azken urteotan eta apurka hainbat erakundetara iritsi da haien oihartzuna. Espainiako Kongresuan eztabaidagai dute ikerketa batzorde bat sortzeko aukera eta proposamenak lehen urrats parlamentarioa gainditu zuen atzo, baina PSOEk zalantzak agertu ditu formatuaren inguruan. Kongresuan batzorde bat eratzea egokia ote den, Euskal Herria Bilduk, Unidas Podemosek eta Errezek eskatu duten moduan, hala ikerketa hori aditu talde bati agintzea komeni den EAJak galdegin duen bezala. Elizaren barruan, ustez adingabei egindako sexu abusuak ikertzeko batzordeak lehen urratsak gainditu du, astearte honetan Kongresuan, hala Euskal Autonomia Erkidegoko fiskaltzak, Estatuko fiskaltza nagusiari gorriko dizkio, Elizaren sexu abusuak salatu dituzten kasuak, fiskaltzak berak eskatu bezala, baina bere ordezkari gorenak ez du zehaztu nahi izan zenbat diren eta irekita edo itxita dauden adierazi duenez, beti baitago aukera jarduera jakin batzuk errekurritzeko. Harira Elkarrekin Podemosek legez besteko proposamen bat erregistratu du Gasteizko Parlamentuan, Lakuako Gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan Elizaren hainbat ordezkarik adingabei egindako sexu abusuak ikertzeko batzorde independente bat sortzeko eskariarekin. Miren Gorrotxategi Legebiltzarreko bozeramaileak esan duenez, errealitate oso larria da abusuena eta Elizako estamenduek urteak daramatzaten horiek eskutatzen. Bada gaiari heldu diote kolpez kolpe saioan ere eta horrela egin du analisia bertan Maider Galardi kazetariak. Eta kasu hauetan, Elizarekin zerikusia duten sexu abusu edo pederastia kasuetan, kasu asko zehatuta daude ja. Itxita daude, denboraz ez, izten dialako. Orduan, halako batzorde bat egotea parlamentuan ahalbidetzen du behintzat nolabaiteko aitortza eta errekonozimendua ematea, nahiz eta juridikoki askok ezingo duten bide bat sei. Eta horreatik ere baduka beldurra Elizak eta normala dan bezala biktimek ere badute beldurra gaia politizatzeko. Hori izango da erronka nagusia. Nahiz eta alderdiek bultzatutako ikerketa batzorde bat izan, nola bihurtu gauza independiente bat eta nolabait lana ondo egingo duna espektakulo eta zirko politiko guztiaz aparte. Bestaldetik kultura arlora jauzi eginda 10 eta 18 urte bitarteko Bilboko gazteek Arrapazank ekimenean izena eman dezakete dagoeneko sarean zein aurrez aurren, hainbat tailer eta ekintza proposatzen dizkie Bilboko udalak eta Euskaltzaleen topaguneak antolatutako programak tartean eszena talentu lehiaketa Iker Aginaga. Kaixo gazte! Arrapazank ekimenaren aurtengo edizioa jarri dute martxan Bilboko udalak eta Euskaltzaleen topaguneak. Urtero 10 eta 18 urte bitarteko gaztei aisialdian euskaraz aritzeko aukera zabaltzeko helburua du programak, eta hainbat ekintza proposatzen dizkie horretarako. Hain zuzen, 3 atal nabarmen ditu ekimenak. Alde batetik, Arrapazank arratsaldeak goiburupean hiriko auzo guztietara zabaltzen ditu programak aurrez aurreko hainbat tailer. Aurten, 16 saio eskainiko dizkiete, tartean teknologia, sorkuntza, gorputza mugitzea, artea eta beste hainbat gaietan aritzeko aukera zabalduz. Horietan parte hartzeko otsailaren batean ireki du antolakuntzak izena emateko epea, arrapazank.eus web atariaren bitartez, eta otsailaren 28 arte izango da horretarako aukera. Aurrez aurrekoa izango da ere eszena atala, Arrapazanken talentu lehiaketa. Horretan gazteek hobeto egiten dakitena erakutsi beharko dute maiatzaren 20 eta 21 finaletara heldu eta sari eskuratzeko. Martxoaren 18etako eta 5ean abiatuko da urtengo eszena, Begoña eta Rekaldeko udaltegietan egingo diren kastinekin, zeinetan izena eman alduten gazteek dagoeneko. Musika, dantza, umorea, magia eta bestelako disiplinak jorratu ahal dituzte gazte sortzaileenek, eta ikuskizuna hobetzeko aukera izango dute programaren coachek gidatuta. Ohiko 2 kategoriak izango ditu aurtengo lehiaketak ere, 10 eta 13 urte bitartekoentzat junior kategoria eta 14 eta 18 tartean seniorrak. Gainera, berritasuna dakar aurten eszenak, ohiko epaimaiaren sariei batuko zaielako publikoaren saria.
Azkenik etxetik eta une oro parte hartzeko aukera izango dute Bilboko gazteek ere. Sarean zabalduko diren tailerren bitartez gauza anitz egiten ikasiko baitute, eta klikazank atala garatuko dute ere. Azken horretan Rocket League bideo-jokoaren txapelketa antolatuko dute, apirila eta maiatza bitartean jokatuko dena. Eta Bilbotik Gasteiza, Maria Castillo de Val artista mexikarrak erakusketa martxan du Artium Museoan. Zientzia, fikzioa eta ikusizko arteak Mexikoko historia prekolonialarekin tartekatu ditu bere obran. Martxoaren 13 bitartean izango da artelana ikusteko aukera estilan hau. Mariana Castillo de Val artistak obra zabala osatu du eta ezagutza eta kultura sortzeko, irudikatzeko eta barreiatzeko modua jorratu du, zientziaren, fikzioaren eta ikusizko arteen zirrituetan, eta Mexikoko historia prekoloniala une ezberdinetan jabetua eta ikertua izan den moduekiko erlazioaren arteko tarteetan txertatuz. Bere lehen lanetatik hasita, artistak aztertu du zoriak nola baldintzatzen dituen neurri handi batean, mundua deskribatzen ikasteko modua eta egiten ditugun kontakizunak. Interes horren ondorioz, objektu deserosoak izendatzen dituen zenbait artefakturen historia, sorrerak, erreprodukzioak, jabetzeak eta desagertzeak ikertu ditu. Amarantuz hitzak, inoiz hiltzen ez den lorea izendatzen du eta erakusketari izena ematen dio. Amarantoa hain zuzen ere, Mexikoko elikadura tradizionalean ezinbesteko landarea da, inoiz zimeltzen ez dena. Amarantoz koloreak objektu deseroso horien edo Castillo de Val artista liluratzen duten sortzapen historiko goraberatsuen aztarna materialen iraunkortasuna gogorarazten du. Erakusketa Artium Museoan izango da ikusgai martxoaren 13 arte. Bada aste azkeneko kontuak horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara, ohiko moduan abesti batekin agurtuko zaituztegu gaur Neomak taldearen ilargi berriak kantuarekin hain zuzen ere. Beraz, gustatuko zaizuelakoan besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte. Bideak doinuak daramatzagu kolkoan.